Bueno, amaitzen juteko, agurra egingo digu Andoni Anasagaztik, Bizkaiko hezkuntza ordezkariak. Juan Jose Arrizabalaga hemen izan zen astelenean, baina gaur ezin zuen berak agurra hau egin. Eta badakizue agurra izan ondoren bersolariak ere izango ditugula momentutxo baten bukaera emateko emanaldiari. Eguerdion, guztioi, lehen esan dizun moduan nien hasi zen hemen emateko bukaera, Juanjo izan da etorteko, badakizu edanok, berrikuntza burua, beran nahia hori zen, baina beste konpromiso bat eukidu da horregaitik ni nago hemen. Bueno, hasitakoa bukatu egin behar da, eta bukatzera goaz. Egon zarete hemen egun bi, lanean, eta orain, badakit gozea daukazuna, orduak ez dira onak, ni motza izango nahi, eta nahi luzatuko hitz pare bat baino ez, eta pizka bat kontu interesgarriak hemen egin duzunak komentatzera nator. Ezeren aurretik nahi dut, zorionak eta eskerrak emon zuei hemen egon zaretenak, egon antolatu egin duzuen jente guztiei, eta eskerrak departamentu aldetik emaitzagaitik. Beti olako kontuetan, olako ekitalditan, gertatzen da azkeneko momentuan bukatu egin behar du eta ikusi egin behar du zelan joan dan, zer egin dugun eta zer egin dugun ondo beste ekitaldi batzutan hobeto egiteko. Eskerrak ere, emon ez bakarrik lanean ari zareten guztioi, pila bat jente zaudete hemen, ez bakarrik zentrutan, bai departamentuan, bai udaletxetan, kideak etor dira Kataluniatik eta atzerritik, danoi eskerrak eta etorri zaren den hori ere. Bestalde batetik niretzako oso pozgarria da, hemen egotea zuekaz, eta ikustea zela lan egiten duzuen normalkuntza batera, benetazko normalkuntza batera heltzeko. Danok hitz asko egiten dugu eta hitz horiek izaten dira normalkuntzara goaz, baina hitz hutsak ez dira izan behar, baizik eta hitz beteak dira nahi dugula euskara erderaz erabiltzen den moduan erabiltzea hezkuntza munduan eta kalean ere. Eta horrezagaitik, hemen nabaritzen dena, eta nabaritu enaz egunetan, bai nabaritzen dutena da, nola daukazuen ilusioa, eta ilusioarekin aurrera jarraitu egingo dugu, bai zuek eta bai departamentu aldetik hori ilusioa daukagulako. Ni sailaren izenean, nahi dutena esan da, horrela jarraitu egingo dugula guk, bultzatzen kontu guzti hauek asmo sendoa dugu honela joateko eta norabide hau jarraitu egingo dugula. Hortaz, badaukazue argi eta garbi nola departamentu aldetik politika guzti horiek, politika guztiak egingo direna normalkuntzara bidez jorratu egingo diela eta landu egingo duela. Bueno, jardunaldi hau amaitu da. Aurtengoan kanpora begiratu egin dugu eta hitz egin dugu edo hitz egiten egon dira haien esperientziri buruz Kataluniako kideak eta beti da interesgarria ikastea beste batzuaren gandik, beste batzuk ere arazoak daukate, gu bakarrik ez gara, elebidunak pila bat jente daude, baina haien esperientziaren bidez eta haien burruka den bidez ikasten dugu guk ere. Baina, ere egon dira hemen kanpoko aditu batzuk, arek proposamen batzuk egin dute, nik nahi dutena zan hemendik da, bai Kataluniako kideak eta bai kanpoko proposamenak oso interesgarriak dira, horrek barneratu egin behar dugu, baina guk hemen esperientzi handi bat daukagu, eta ez hori bakarrik, baizik eta gu horti goazenean, eta gu azten garen beste ekitaldi batzuetan, beste kongresuetan hitz egiten ze esperientzia daukaguen,
ez dut esango, baina esango dut, hau zabalik gelditzen dira. Pila bat lan egin da, pila bat urte gaude lan hau egiten, orain dela gutxi egonitzen, zentro baten, orain dela 40 urte hasi zirela lanean, 40 urte batzuk dira. Esperientzia badaukagu. Orduan, kanpoan egiten direnak izango dira kontu oso interesgarriak, gureak ere, eta gure lanaren handik ere ikasi egin behar dugu, eta aurreratu eta aurrera jarraitu. Bueno, badakigu, guretzat, bide hau jorratzea, lehen esan duten moduan, oso interesgarria dela, baina nik uste dut jakin egin behar duzuela gure lehentasuna departamentuaren aldetik dela bai Ulibarri programa aurrera botatea eta bai beste programa batzuk lortzeko nahi dugun normaltasuna. Eta hori hemendik diot, departamentuaren aldetik jarraitu egingo dugu honela eta bultzatu egingo da lako politika hauek. Uste dugu hori dela bidea eta hortik lortuko dugula pila goze. Eta beste kontuak pizka bat zuek egunaro ikusten ari zarenak zenbat zalantza, zenbat oztopo, txinatarrak esaten duen moduan krisis, oportunitate bat da, nik uste dut oportunitate bat daukagula aurrera botateko, eta hemen egotea zuekin eta zuek horren beste pertsona hemen egotea nahi duzan aurrera duela, eta olako ekitaldiak egin behar dugula, konpartitzeko pizka bat eta bakotsak izakitzeko zer egiten den beste tokitan, adibidez hemen Lekeitzarrak esan duten moduen, gure lan pizka bat sumea, ez da sumea, baizik eta egunaro egiten diren lanak horrek dira, usaten dira aurrera, eta pentsaten dugu, Lekeitzon egiten dena, Bermion egiten diren kontuak, ez daukatela horren beste importantzi, alderantziz. Horrek egiten diren lanak oso interesgarria beste danontzako, eta ez bakarrik beste zentro batzuntzako, baizik eta Kataluniako jentea hemen etorrera, atzerritik etorrean jententzako oso interesgarria dira, oso berria direlagon, gu ohitute gaude egunaro horiek egiten, baina horrela dira kontuek. Hortaz, esan dute laburra izango nahi, motza izango nahi, bukatu egingo berriro eskerrak emonez, antolatzen egon diren jenteari eskerrak eman, normalkuntza berritzegunetako kidei, Ulibarri programak lan egiten duzun danoi, eta ere Ulibarriko programak dituen aholku elkarte hori, Udako Euskal Unibertsitatea, ikastolen elkartea, soziolinguistiko klusterra, Eluiar, eta euskara sailaren zerbitzukoak, euskara sailaren zerbitzuko teknikariari. Guztio zarete beharrezkoak, eta zorionak eta eskerrak zuen lanagaitik. Bai, oraintxe pasatzen diate ohartxo bat, Andoni Egaña eta Ametxe Arzeluz oraintxe iristiko daudela, baina oraindik ez dira hemen. Orduan, badakit berandu dela, balorazio horriak ere hor dauzkazue betetzeko, eta albalima dezu ebentzat, itxen pizkatxo bat, ze beraiek oso gai polita zeukaten jorratzeko hemen gaur. Nire aldetik gauzatxo bat, nahi nuke benetan eta nahi genuke eta uste dut hemen gauden guztiok ere, egun hauetan sortu dugun sarea, xarxa hori, aurrerantzean ere jorratzeko gai izatea. Bakoitza bere erakundean, bakoitza bere ikastetxean, eta baita ere erakunden artean eta udal mailan. Eta uste dut idea hori dela, nolabai jardunaldi hontan, ondorio bezala, emaitza bezala, atera nahi goenukoela.
Eta bueno, eta irakasle lanean, uste dut txingudiko jostunarekin gelditza deula onena, ze harrek nahiko laburtzen du gure zeregina. Eskerrik asko guztioi.